Altamirako armaia betez hartu zituzten ordiziarrek eta kanpotik etorretako zaleek Jose Antonio Peña mitin ordizia saria txapelketako atletak. Euskal Herriko eta estatuko punta-puntako kirolariak bildu zituen txindoki atletismo taldeak antolatutako hitzorduak. Bertaratutako ikusleek goi-mailako ikuskizunaz gozatzeko aukera izan zuten, eta mitinaren bigarren edizio hontan bi izan ziren eguneko izar nagusienak, Marian Garrantxo eta Albert Bravo. Txingudi atletismo taldeko neska 100 metroko korrikaldian nagusitu zen Alazne Furundarena eta Nerea Galparsoro ordiziarren aurretik. Furundarena eta Garrantxo irabazlearen arteko lehia estua bezain ikusgarria sortatu zen. Egia esan oso gustoa. Oain buelta indet, 10 urteetak ibili naizela gora berekin, da lagunekin konpetitzeaz gustoa. Gogok nire lagunekin da, nire taldekidekin konpetitzeko, Furundarena eta Nereakin da gustoa berriro martxatzeaz. Maila hontako korrikalarikin da korrikain da, hirugarren gehatzea eta oso guztua. Ni markaz dakit, baina markaz apartere oso guztora. Hemen etxen korritza gaina zure jenden aurren da, politxagoa da. Azken urte hau eukidet oso urte txarra, oso zaie ikasketak eta dana, eta gaur maila hau ematean netzat, egiesan pixkat harritu inau ez, eta orduan goga hundikin urrengo urteen jaberriz hasteko. Bestalde, Atletiko San Sebastian taldeko Alazne Furundarena ordiziarrak 100 metroko probaren arantzak kendu zuen 200 metrokoa irabaziz. Aurreko aste marka pertsonala inun eunen, 11:77, oso ondo hain naiz entrenatzen, eta etxen familiko babesak indaola beti espero ez hobeto ikia ez. Gaur esan ez da egune izan, hasiera batetik ja oso gaizkatera naiz, horrek ja era bat eskolokatu dit, gero Marian oso kontrinkante ona da, oso ona da lehiatzen, eta jarri zait ondon eta korri inde taldeten izan deten bezala, eta beak azkenen irabazi du, asko pozten naiz. Baina 200 azkenen arantza ikendu dut eta gustora. Nire temporadako lehenengo 200 indet hemen, eta beti etxeen ondo nahi ez du ez. Eta marka ez da izan kristonona, nik 23,86 dauket, 24-30 indez, baina temporadako lehenengo 200 izateko ez dago izki. Aipatu bezala, Venezuelako atleta olimpiarra den Albert Bravok 200 metroko diziplinan erakustaldi ederra eskaini zuen mitineko errekor berria ezarriz. Izar venezuelarra, Rioko Joko Olimpikoetako txartela ateratzeko borrokan murgilduta dago, eta hortarako 45 segundo azpiko marka eskuratu beharko du datozen asteetan. En una etapa que todavía no estoy al 100%, espero este año poder bajar de 45 y estar entre los mejores 20 del mundo. Bravo eta Garrantxoren markez gain, beste 5 atletek ere mitineko beste 5 errekor berri ezarri zituzten. Sergio Sánchezek 5.000 metrokoan, Igor Legardak luzera jauzian, Kakip Lagarrek 1.500 metroko proban, Martin Hernández kadeteak 1.000 metrokoan, eta Malen Ruizdazuak pertika jauzian. Hauek lehendik zeuden errekorrak ondu zituzten. Hain zuzen, superramara bat taldeko Ruizdazuak Euskadiko promesen markarik onena lortu zuen Altamiran. Oin arte naukon 4:23 marka eta gaur indot 4:26. Egia da aurreko astean eukin hauen Espainiako txapelketa, orduan forma fisikoa dago gizionez oso ondo nago, ondiokan mantentzen du forma hori, eta pistai dagokionez oso pista askarra da, eta baldintza egokidanak elkartu die eta urten indago markak eta oso pozik. Guztira, 15 proba ezberdinek osatu dute aurtengo mitina. Diziplina hauetaz gain, umeen lasterketak ere jokatu ziren. Bestalde, eguna borobiltzeko, Ordiziako kuadrien arteko errelebo txapelketa ere jokatu zen. Lehia ederrontan, Mokela laguntaldea azken unean nagusitu zen. Estrategia ez bagenekin irabazteko aukera genula. Behaiek ere talde hona aterata zuten, eta bagenekin gubion arten izango zala garaipena, eta azkeneko errelebon bingenei harrapatzea lortu eta hola xeuk hau du, baina oso tarte gutxikin. Bagenekin irabaztenak baldin bagenuen gauzak oso ondo inbarra genitula. Ondo hasigea, oso ondo hasigea, mantendu da, baina adele garra bau indit. Normala da, orduan, guztua egin daunak, baina apena horrekin ez. Guk aukera ikusi nuen, politxe izango herrin aurre nolako zuraitik, atletismoa nolabait bultzatzea, eta aukera ikusi eta punta ginen eta egun atxalde bat pasatu. Oso politxea ez, azkenen denak herriko izan da, denak ezagutzen gara eta pixkat gure artean etortzen.